Historia en chunk. Sube a Saean, Cristo narrapo, ta xauguen a xaunk. Guase. Andrea, 19 urte, etxeko sentimental txikia. Miren, 19 urte, Durangotar Real Zalea. Iratxe, 19 urte, mega zoroero ego bizkaitar petoa. Beatriz, 20 urte, etxeko amatxo sukaldaria, arginano intelektuala. Kaixo Oñati, kaixo Gipuzkoa, kaixo Euskal Herria! Hementxe, dutxaren proban gaude, eta gurekin, Miren, pixka aldotatuta, baina hemen dago gau Miren gurekin. Prest? Prest? Prest. Oazen ba! Cesari jaso berri du topatu info webguneak. Bost, lau, iru... Zenbat biztan le ditu Oñatik? Euskera hitzarekin bi abesti. Euskera hitza dituen bi abesti. Gau eta egun euskaraz bizi nahi du. Ondo ba! Guk euskara... Oso ondo! Txalo, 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 txalo! Nola izena du? Nobitaren lagunak. Nobitaren lagun onenak. Nola du izena? Nola du izena? Doraemon. Oso ondo! Denbora, denbora egin baina oso ondo! Zein da handiagoa? Sosoa ala belea? Eta orain Iratxek zailkatuko digu hemen bildu dugun zabor guzti hau. Bat, bi, eta ja! Ba, dakizuenez, Oñatin, ba, zero zaborago atezateko sistema, eta pentsatzen genuen, ba, bikain egingo zuela hemen, gure lagunak, eta, beno, ikusi egingo dugu, zer egin duen, edo zer ez duen egin. Ondo, ondo, tataran. Eta hemen, akats larri bat egin du. Bota du, hau, ba, laranja biltzeko beste asunto hau, ba, errefuxera, eta da, plastikoa, beraz, ba, gaizki, gaizki. Pues poloak ere ondo bota ditu hemen, eta, tirere, tirere, kondoia, eta hau ere, ondo, honek zerbait badaki. Bizu guztietan egon behar izaten da sukaldatu beharra. Eta hemen ere hori da gure gaurko egitasmoa. Haue guri zerbait sukaldatzea. Arratsaldeon. Hemen daukagu Japon platerra, aceitunak, piperrak, almejak, nata eta ez dakiz gehiagokin, eta gure txupito berezia kolakau ura, kanela eta natakin. Mesez, urbilo zaitezketen, bai, eta dastatu. Itxura ona, eh? Itxura, bai, usaila. Ea, arra! Arrura. Zara batea. Mundiala, eh? Mundiala. Ba, guri gustatu zaigu, izugarri gustatu zaigu, hori ez, hau bai. Hau izan da, hola, zapore boom bat, hau izugarria, beraiek ez dute. Earra. Ez dute daztatu, eta bueno,
Bost puntu. Bost puntu ale ginagatik, Oñatiko portura etorri gara gaurkoan, eta ba, dutxaren proban enen lortuten puntuazioa da... Bostetik! Bi puntu! Zaborra zailkatzearen proban lortu duten puntuazioa... Bostetik, lau puntu eta erdi! Eta sukaldaritza proban, lortu duten puntuazioa da... Ikarria zeban da bostetik bost puntu! Eta guztira, lortu duten puntuazioa... Amaika puntu eta erdi! Be, Maialen! Zuri, zuri. Kamika, hoaz? Kalte inik. Ointe nato, ben? Indantza, indantza. Behitzi da indantza. Hola! Bai, indantza.